Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Salvador Garai naiz, 26 urteko hiruritarra naiz, eta Baztango eskubaloi taldean jokatzen duen bertze jokalarietako bat naiz. Ikasketak Iruñen burutu ditut, eta orain arkitekta bat naiz. Hogeita 6 urte ditut, itsasua itsasun bizi izana, eta kazetariak ere, Kanal D telebistan. Eskolaz kanpoko jarduerarik bada? Bai, eskolaz kanpoko jarduerarik bada. Kirol hemen itsasun indar gehiena duena pilota, pilota elkartea, mutikoentzat eskuska eta neskentzat gehiago palan, nahizen ustez alere mutikoak egiten duten pala eta neskek eskuska aritu ere, baina ez da hain ardura gertatzen. Dantza elkarteak ere badu garrantzio hori eta gero errango nuke eskolen, gaztetaz ari gira, beraz eskolen inguruko antolatuak izaiten aldiren gauzak, beraz guraso elkarteak eta elkarteak antolatzen dituzten gauzak hor batzen dira gazteak eta hainbat gauza ezberdin egiten aldituzte, gero nuke ez dakit sobera izendatzen ze antolatua den, baina erregularki badira gauza batzu bai. Kirol arloan gehiago sakonduz, ze bertze kirol egiten dire? Rugby, futbola eta holakoak ere bai edo? Itsasun ez, rugby edo futbol klubi ikasteko ez da, gero gazteak biztan da hartzen dutela noiztenka rugby baloi bat edo futbol baloi bat eta aritzen direla edo nun. Gero rugbyaren alere hainitza abian dira kanbora hor ere ondoko egira, bada hor ere klub bat, eta futbolaren ere ezpeleta edo kanbora joaiten aldira. Gero zinez klub edo antolatua den gauzak, itsasun pilota da gehien bat, gero inguruetako egietan badira gauzak, beraz. Mendi talderik edo badago, mendira gateko? Bai, badira mendi taldeak, nahiz ala ere, ustez, hain ondoan den, ere funtzioan ez duzu hainbeste beharriko aita talde bat, jende aski da bimezu igortzea eta 5 minututan zira mendizolan. Gero, badugu bairuk asko elkartean, nabarmenduko nuke, nahiz lasterketa bat antolatzen duen, hala ere horrek egiten du, urtean zer, jendea mendira abian dela. Eta mendiarekiko, niz jende, biltzen da mendian hain ondoan da, nun gero talde ateraldirik egiten dira gehiago, talde ateraldiak nuke gehiago egiten direla, hola informalki, ez da beharrik ukaitea elkarte zehatzik. Polikiroldegirik badago, gimnasioa edo pistina edo zerbait? Hemen itsasun badena da ezkerpareta bat, trinkete bat eta plaza, eta hemen frontoia justu, beraz pilotari lotuak direnak behiz. Gero bada, hemendik Eliza Sokoan horrelako futbol zelaitiki bat,
hor ere beste futbol zelai bat hemendik 5 minutura, gora bera oinez ere. Eta gero beste gauzik mementuz ez dut uste anzten dudala deusa anzten. Gero noiztenka antolatuak dira, sanoki gila zirko klaseak izaiten aldira edo hola. Piskat gehiago gela gisa erabiliak diren gauzak, beraz dantzarentzat, dantza mota ezberdinak, yoga, gimnastika zertxo bat ere, zirkoa, eta gero pisina edo, ez da. Egitasmoen artean badira beti ideiak, ikotxak ere nahiko lituzkenak eraman, eskalada zerbait mugu bat ukan edo hemendik hurbil, baina deus eginik mementuz, eta eskalada ere egiten alda mendietan. Ez dut sobera ezautzen mundiren spotak, baina badira hemen eskalada spota polit batzuk. Kulturarloan, aipatu duzu dantza taldeak badirela edo badela? Bada euskal dantza talde bat, beraz hortik ibiltzen dira gazteak, hasten dira 6-7 urtetan, eta gero segitzen dute, haunditu arte eta beste gauza bat egin arte, utzi arte dantza. Gero bada itxasjok elkartea, aipatu behar da, maiten dituztenak horiago helduagoak dira, jango nuke, beraz jok edo kabili gorako dantza estiloak, eta gero euskal dantza taldea, Ataitze deitzen dena, izendatu behar dut. Ataitze deitzen dena, gazteak ibiltzen dira astero hor dantza egiten, eta edo klaseak emaiten edo egizibitzen. Baina gero bada ere hainitz dantzari, pastu direnak hortik, eta mementu puntual batzuetan behiz etortzen aldirenak dantza egitera. Eta molde informalean antolatu delaik zerbait musika abiatzen eta euskal dantzak botatzen dira, edo gero kabalkadak edo gauza potoloagoak antolatuak direlarik, hala ere ikusten du gainiz jende pastu dela dantza taldetik, baina bez da, gehiago gazteak eramaiten duten gauza da. Antzerki talderik edo bada, zerbait? Antzerki talderik ez da, antzerkiak badira, ere urtean, gertatu izan da, uste dut alere egitak batzuk edo antzerki zeitxo bat muntatzea, baina ez da talderik, ikusten dena erregularki eta antolatzen ditunak edo sortzen ditunak gauzak. Naiz gero jauterietan, adibidez, beti urtero antzerki bat egiten da, egiaren hauzia edo inguruko gure lujaldearen hauzia, eta behiz gaiteko kabalkadak, dira gauza potoloagoak, hori diot iduridu urtero egiten ditugula, bat ere egiten dira, eta 3-4 urte guziz, eta hor zinez direnak antzerki potoloak, antzerki talderik berez ez. Zinemaik badago herrian? Zinemarik ez da, bada zinema bat Kanbon, hor ere, zenbat gauza dituzten Kanbon. Zinema bada Kanbon, baina alere noiztenka egiten dira proiekzioak. Gu gaztetxean egin izan ditugu, uda batzuetan, goxo kulturak deitzen genituenak, goxoki da gaztetxearen izena eta goxo kulturak. Beraz proiektatzen genituen filma batzuk, justu proiektagailu batekin, edo hori egiten aldira noiztenka. Proiekzioak edo plazan ere egin izan dira, proiekzioak zinemarik ez. Musika? Musika talderik, musika eskolaik, zerbait bada? Musika eskolaik, ez dut uste, klaseak zaiten aldira, pertsona batzuk emaiten dituztenak, naiz gero itsasuden zinez musikari egi bat. Hainitz urte, beti izan dira hainitz musikari, inguruko egietan baino gaixo ere, eta ditzundako sobera zeri lotua den. Eta musika taldeak badira, zinez bada dinamika musikaren aldetik, dinamika potente bat. Eta ensaiatzeko tokirik eta izaten dute hauek? Hori beste gauza bat da, garaian gaztetxeak betetzen zuen ehol hori, eta behar bada ere pixkat gehiegi bete duen batean unauzoak ez ziren, baita ez bada kontent errepikak izaitea egunero. Beraz errepika gaztetxean izaiten alda, puntualki, dantzagelan ere, Ataitzeren dantzagelan, baina ustez jendea gehiago moldatzen da, iteko etxeetan edo baten etxean edo hola, edo ez da baita ez bada entxegu gelarik zinez funtzio hori betetzen duena. Eskolaz kanpoko ekitaldirik badago kirola eta kultura arloan? Bai, noski baietz. Justu herri honetan, Iruritan, batuzu animeliko gauzak kultura zein kirola aldetik egiteko. Laxoa, dantzak, musika, antzerkia, erakusketak. Eta nola antolatzen dire? Bakoitzak bere kabuz egiten dituen ekintzak dire edo modu antolatuan elkartzen zarete? Bi aukeratatik bat dituzu adibidez. Laxoakoak antolatuak izaten dira, hau federazio bat edo liga batek antolatzen du. Dantzak, dantza elkarteak,
eta antzerkia bai, gehien bat antolatuak. Naiz hala ere, norberak ere antolatzeko aukerak ditu. Musika aldetik ze aukera badaude, edo badago musika talderik, badago musika eskolarik, ze aukera badire? Musika aldetik, koru txiki, koru txiki dago, ezakit elkartea den, juntatzen dire, herriko aurrek, ere baztango bat jarrerate dekita dago, eta hor, kantatzeko gehien bat da. Musika taldea instrumentalak deitzen horietatik, bai badago talde bat, baina, hortan geltzen da. Eta dantzan aldetik? Dantzan aldetik baduzu ere, dantza talde bat, zuk, arazorik gabe, jotan atzara, apuntatu, sartu, eta dena hortxe izango zenuen. Egerran ez duzu arazorik inolako talde hauetan sartzeko. Eta bertze dozein ekintza edo azpimarratuko zenukena? Bertze ekintzarik, adibidez laxoa, azkenean ere arrastaune da herriunten, arrasbistosoa, jendeak ez du maiz ezagutzen kirola hau. Eta hori izango zen, azkenean, evento, kulturalki ekitalderik zailenetakorikoa sartzeko. Zen azkenean talde arrasmugatua dago, jokalariek ikasi bizi guztia eramatu dute jostatzen, baina beti ere sartanako zinen ikasteko presa egon da. Herriko gazteek orokorrean nola ematen duzue denbora librea? Denbora librea, baiten dugu, zagiten, ustez, bilduz trago batzuen hartzeko, hori dipende adina, hala ere, behagik, baina tragoak hartuz, kontzertuak ikusiz, besta eginez, edo noiztenka gero ez da enik asoa egeran hartu behar dut kirola eginez, noiztenka, mendian ibiliz, baina haixaldia, ustez, zinez bestaren inguruan antolatua da gehien bat, edo zinez hori da oroko jena gazteei, depende gazteien, 15-16 urtetatik goiti, baina gaztei hori da zinez haman komunena bestaren inguruan edo tragoen inguruan, gero bistan da gazteagoak kirola edo piskat asteburuetan izaiten aldiren kirol ekitaldiak edo aritu pilotan han edo ez dakit nun, horrek du gehien bat betetzen denbora gazteei. Gero errepikatuz, baina dantza, pilota eta holako gauzak egiten dituzularik zure hastia untsa betetzen zaizu, astezken aratsa, ostiral aratsa, larun bat goiza, eta hola, ustez emaiten dute gehienek denbora librea, eta bestiak eginez lana ez dena, beraz gainateko guzia. Besta egiteko, hemen berian itxasun gelditzen zate edo mugitzen zate ondoko herrietara edo? Nahiko nuke egan hemen gelditzen gira, baina ez da inegia funtsean, hainitz jatetxe, baina ostatuak tragoen hartzeko ez zain beste, eta ustez gehien bat berbaitxetan, bilduz edo puntualki ostatu batean, baina gero nahi bauzu besta pusatu, segitu edo berantago bukatu, baina merzira ere inguruetako egietara, naiz gehienekan ere bergauza bizitzen dute, eta gero guk gaztetxearekin ere antolatzen ditugu zenbait gauza eta ere bada parada diteko. Eta aipatu gabe ere izaiten aldiren ekitaldi puntualak aski da, ez antolatzea pilota txapelketa bat itxasun eta finalen egunean biltzen zaizu erri guzia beraz bada parada, baina erregularki edo astero jen egiteko hori ez. Baduzue gazten artean bidaiatzeko ohiturarik? Batzuek gero taldeka, jango nuke ez, hasteko guk nik hasteko ez dut hori hainbeste ukan. Batzuek gertatuko zaie, baina taldeka jane baitu ez dira ez da amagnaka izanen, iruzpalaunaka. Eta bidaiatzeko ez, noiztenka ateraldiak, baitu egun bat edo bi egun, baina bidaiatzeko elgarrekin ez dut uste ez. Herriko gazteak nola ematen duzu denbora librea orokorrean? Gehien bat, lasai pasatzen, saiatzen gara, azkenean astetartean betire lanan ibiltzen gara, unetara eta laizterka, batzuk bertze batzuk baino estresatuagokoak,
baina gehienetan erran bezala plazan juntatzen gara, edo bertzenaz ostatutan juntatzen gara, azkenean trago batzuk gustora hartzen, solasten, zergise joan den astea, edo gure azkenean historioak edo debateak solasten dugunek bai. Eta modu librea antolatua nagusitzen da? Librea. Azkenean badakigu denek juntatu behar, ostatu bat duzu, denbora libre duzu, agertzen zara eta betire norbaitera harpatu behar duzu. Eta zaukera daude herrian, mendia, kirola, ekintza desberdinak? Norberak itekoak nahi duzun guziek. Azkenean, Iruitako herriek badu animeliko mendi kalitateak, bideak, baduzu frontona, trinketea, raketa nahitu nahi bai duzun, edo mendian paseo bat eman, zuzu arazoik. Noiz benka ere, gazteak ere juntatzen gara, ere olako plan desberdinak iteko, baina hauek ere antolatu gaukoak izaten dire. Elkartzeko ze ohiturak dituze? Elkartzeko ohiturak, zerrako nuke, ostatura joaten gara edo hori juntatzen gara, eta azkenean hori izaten da gure ohitura. Lasai egon, solasean. Eta beste egiteko? Ez, beste egiteko beti. Ez, baina, beti ere Bailarako bestetara mugitzen saiatzen gara. Azkenean herri handi bat baikara, denak elkarrekin ikasiak, eta hor, erran bezala ostatuan juntatzen gara, antolatzen gara ostatuan beran, eta orduen mugitzen gara tokatzen dut okure. Eta ligatzeko? Bueno, ja bertze gaia. Hoi bestetako afera. Batzuk irabazle, bertze batzuk altzaile, batzuk errexago. Eta bidaiatzeko? Eta bidaiatzeko, ere lagunekin juntatzen gara, ere herrian ere juntatzen dire, eta horren inguruan mugitzen gara. Eta zoitura daude ostatura ateratzeko? Ostaturak ateratzeko ohiturak, gan eta horre egon ere ez dela horren bertzeko. Bueno, noiz benkara jokatzen gara xakean. Edo pokerra edo mus. Ados, hola. Harremanen garrantzia ikastetxeetan, egean duela zenbait urtean, atera niz eskolatik edo ikastetxeetatik, edo harremanen garrantzia ezinbestekoa. Eskolan argiki ezin duzu edo zinez komplikatua da pastea untsa pasatzea edo ez sobera komplikatua izaitea eskolaren garaia bakartua bizitzen baduzu, behar duzu nahi ala ez harreman batzuk egin, lagun hon bat edo bilagun edo talde bat, ezinbestekoa da norbaiten horrekaren zatu gaitea kutsu sozial hori eskolan. Hor egiten diren harremanak gero irauten dute denboran? Hainitzen zat hori bai, zure berriz zen, aizata gero erantzutea edo... Bale. Horai huri eta dena, hasiko du, ire? Bai, hartuko du berriz. Hainitzen zat, egiten diren harremanak eskolan dira bizi, baute garratzi bat edo irauten dute, ez da beren 10 urte gana betu galtzen dira, berantago galtzen badira, baina boine kasuan ez da ala izan, harremanak gehiago egin dira dantza eta gaztetxearen bidez, baina hainitzen zat adinak alere badu garrantzi bat, topatzen zira pertsona batzuekin dituzularik 4 urte eta alere lagunak gelditzen dira urteetan eta urteetan zehar, beraz bai. Harremanen garrantzia lanean? Harremanen garrantzia lanean, eskolan bezala, alere jesago da untsa pasten baduzu, hasteko untsa komatzen bazira zure lankideekin, baina beste ingurumen bat da alere, eskola gero eta gehiago hasteko biltzen da lan mundutik, alere eskatzen zaizki gauza batzuk aurrei direnak aski-harrigarriak, baina lan mundua beste gauza bat da alere, ez duzu pertsona gisa aldatu zira, eta ez duzu ez da berdin eskolan, zirelarik eskola da zure arazo nagusiena janen dugu, lan munduan zirelarik beste gauza bada, beraz. Hobe untsa pasten baduzu, baina komplikatuago ikusten dut ere. Bestetan, uste duzu harreman haunitz egiten direla bestetan?
bestetan hageman hainitz egiten dira, gero hageman horien indarra konparatu behar bada beste hagemantzeko mota batzuekin, ja hori ustez ere garrantzitsua da erraitea, hainitz ezagutza egiten aldira lagun biziki onak ere, argiki, baina hageman mota ezberdin bada, ustez bestan sortzen dena, du dependen pertsona gisa ere nola kontsumitzen dituzun hageman horiek, hainitzek kontsumitzen dituzten, ustez besta bilakatu da molde bat kontsumitzeko hagemanak bai neska eta mutiko artean besteko. Dituta hageman hortan edo mutiko eta neska, baina kontsumitzen da laguntasuna eta pixkat ezberdina da pixkat bestan sortzen aldena, nahiz ez dudan batere orokortu nahi hori, baina egiten aldira hagemanak, baina usi beharko litaizke estatistikak edo. Harremanen garrantzia sare sozialetan? Hagemanen garrantzia sare sozialetan. Hori hageman mota bat da, sare sozialak hageman mota bat dira. Egia egan aztean hogeita 6 urte ditut, baina ez gira baita ez bada hain izan gira belaunaldia ikusi dituenak pixkat sare sozialak argibatzen erango nuke. Pixkat ala ere formatuak ginen edo bagenituen hagemantzeko molde batzuk ez zirenak ezaugarrituak sare sozialekin. Behar bada orain ezinbestekoa bilakatu da, alde negatiboa badu hakiki, baina sare sozialen mundua sartu da hagemantzeko moldeetan eta zuteranen ezinbestekoa dela bat ere, baina naturala da, bilakatu da beste hageman esparru bat, naturala egiten zaiena gazte eta guk ere, nik ere lehena erabiltzen ditut hainitz, baina egiazko hagemanak edo egiazko bizia ez dute ezaugarritzen. Geografikoki ze eremuko gazteekin harremantzen zate gehien bat? Geografikoki jango nuke ezberdin da, pertsona batzuentzat, jana baitu batzuk eskolatik pasa dira, edo ez dakit lizeoan egin dituzte lagunak, Baionan, Etxepare lizeoan, beraz baziren hainbat egietako gazteak, beraz tira baitez bada hurbilenak geografikoki, eta baina hala ere gu laguntzen du, bai, hurbiltasun geografikoak hagemanentzat, beraz jango nuke bai hemengo lujaldearekin, badira Luso, Kanbo, jana baditzen lagunak ere Baionan edo beste egi batzuetan, baina geografikoki hurbila dena eta gero kurutzatu dituzunak luza zure bizian toki ezberdinetan, beraz ona. Ze ohitura daude, nola sortzen dire harremanak gazteen artean? Harreman printzipalaenak sortzen dire eskoletan, azkenean herriko eskolara gaten zara, hori da ohikoena, eta orain ez horren bertze, baina gu eskola joaten ginelaik, 2 klase izaten ziren, 3-6 urte eta 6-12 urte. Orden, ja hasiera batetik adin desberdinetako gaztekin ez zitzen ziren, eta gero honitzetan adiskidetasun horiek denborakin luzetzen gandire, eta horrek sorarazi ditu ere bai herrieko adiskidetasunak. Eta harremanen garrantzia zein da ikastetxeko arloan edo? Punto esenzial bat dela errango honen. Azkenean, herri hau nahiz eta ez sobera handia izan, geografikoki arras bakandua gaude, eta azkenean eskola bihurtu da puntu bat, zentro bat, nontan juntatzen gangaren gazte guztiak eta zautzen. Eta zein da harremanen garrantzia lan arloan? Lan arloan, baztan mailan beharrezkoa. Ez, azkenean erran bezala herri handi batean gaude, nahiz herri txiki bat izan, beti ere komunitate handiagoko bat da, eta harreman horiek azkenean zautzen dut, lagun bat, bertze bat zautzen duena, derrigorrezkoa da azkenean erreferentziak hortxe dauztelakoz. Eta beste arloan? Beste arloan ez horren garrantzitsua zen azkenean bestara egaten zara eta azkenean batuzu 50 pertsona eta fite zautzen duzu. Eta sare sozialetan? Hoi gai arriskutsua. Ez, bai, garrantzitsuak dire, baina nik uste nolabait ere galtzen direla. Azkenean aize dikeagokoak dauztelakoz.
Eta geografikoki ze herritako gazteekin harremantzen zarete? Gehien bat ingurukoak, Irurita adibidez harremantzen da Unitziga, Arraioz, Gartzain, Elizondo, Elizondo azkenean ere herri gaundiena izan eta maizago joaten gaten gara. Baina, azkenean, erratzukin Unitz ere bai, herri guztietako pertsonekin harremantzen gara, baina hauek aipatutakoak gehien bat. Sare sozialen eragina handia da? Bai, sare sozialen eragina handia da. Piskat, janik lan egiteko, edo musika talde bat barin baduzu, edo ze idei sozializatzeko edo edatzeko beharrezkoak egiten zaizkizu sare sozialak publizitatea egiteko edo ze gauzarentzat, beraz beharrezkoak bilakatu dira gero ahemanetan. Galdera errepikatzen ari dazu, galdu niz. Bai. Sare sozialek eragina handia dute? Sare sozialek eragin handia dute, beharrezkoak bilakatu direlako, hainbat esparrutan, elkarte bizian, lan munduan, edatzeko idei bat, publizitatea edo komunikatzeko edo zeren gauzan inguruan, beharrezkoa zaizu, sare sozialen erabiltzea eta eragina ere eguneroko bizian, terran informatua segitzeko, edo beharrezkoak ere egiten zaizkizu kasik, naiz gero kudeatza etortzen zaizun informazioa beste historio bat den, eta gero eragina ere ustez gutitu ez beharreztena, da alde batetik direlarik elementu garrantzitsu bat zure onurarako, elementu gaizki senditzen zira, adibidetzak bat da, zure argazkiak barin baditu laik guti edo aski dramatikoa da, ene ustez, kontzeptualki, eta bestalde ere ze bortizkeri zaiten alduten egin baitan, naiz maite dugun erraitea beste mundu bat dela, da beste mundu bat ukaiten alduena inpaktu negatibo, dramatiko bat zure bizian, eta hori gehiago gaztea zirelarik, eta zaharra zirelarik, lajua egina duzu edo, gaztea zirelarik, formatzen ari zirelarik, eta 10 eta 15 urteren artean, izaiten alda aski gugurra. Bere onurak ere izaiten alditu, hain segur, baina betikoa, ustez ez da deus biziki honik edo deus biziki txarrik da ate idekia gauza guzia guztia. Herrikoen artean gelditzeko eta hola erabiltzen dituzue? Ez, nik ez, eta ene ingurukoek ere sustitu erabiltzen sare sozialak elkarren artean egoiteko. Ez, gero behar beste batzue, baina nizain segur, ustez gehiago erabiltzen dena da WhatsApp eta horiek mezuak igurri. Hor ere ez aldira sare sozialak kasik egin batean nun talde batzuetan badira 20 pertsona eta elkarren artean komunikatzen duten hor. Beraz, sare sozialak berez ez uste, gero informat eragiten duen nun biltzen zirain eta norekin hori bai, baitu uste duzu, beste bat antolatua da hor, joanen gira harat eta pertsona horiekin topatuko gira. Baita ez hor ere jango nuke. Zuk YouTube eta alakoak ibiltzen dituzu musika entzuteko edo plataforma digitalak pelikulak ikusteko edo? Bai, plataforma digitalak erabiltzen ditute, gehien izan musika entzuteko, Spotify eta YouTube, bideoen ikusteko, YouTube, Netflix ere, nahi ala ez erabiltzen dut, gero eta gutioa ere, jandar da plataforma hori piskat pikutara doala kalitatearen aldetik eduriko, sekulan ukan badu. Eta bai, erabiltzen ditut, hor ere duten gauza hon guziekin, nahi baitu musika bilakatu zaizu biziki irisgarri, ez duzu dibertsibitate, bauzu mundu guzia hor zure egiaren azpian, beraz hori positiboa da, baina betan ez duzu gehiago gutiago preziatzen dituzu gauzak edo gehiago bilakatzen zira klikatzaile, nahi baitu hor jentzuna ditut 10 segundu eta puntu. Eta YouTube berdin, ustez da plataforma bat, nun izaiten alden diren bideo egile ikaragarriak, kalitate animaleko bat garatzen dutena edo lan kalitatibo ikaragarri bat, eta kaka monumental batzuk, beraz erabiltzen ditut, edo ere duten gauza hon eta txarrekin. Kanalduden lan egiten duzule erran duzu, zer egiten duzue Kanalduden? Kanalduden egiten dugun hainbat gauza, nik pertsonalki aurkezten dut astero ateratzen den emankizun kultural eta sozial bat, Ahisalda deitzen dena.
Gero egiten dira erreportaiak, egiten dira piskat lotuak lujaldeari janen dugu gehiago, edo geografikoki lujaldeari. Kirolak ere, hainitz gauza egiten dira, kaptazioak, beraz pilota, errugbia, saskibaloia, baina hala ere emanez garrantzi berezi bat, ez dugu egiten adibidez kirol, goi mailako kirolik, eskubiderik ez baitugu, baina interes guti duelako ere, edo lukelako, beraz da, zinez aintzinera maitea, kirol amatu hori, hor dena eta merezi duena ere aintzinera eramana ezaitea, gero segitu behar badut seriak ere eginak dira noiztenka, japemankizun bat, raster, behar bat erako delarik bideo hori eta martxan izanen dira japemankizun hori, eta luzatu gabe gehiago, ere tarte handi bat emana da koprodukzioetan, jana baitu filma edo dokumental egileekin ahemanak bat dira eta elkarlana eramaiten da astapenetik bururaino. Telebista ikusteko modua ere aldatu da, gaur egun internetez ikusteko jendeak nahi duena eta... Bai, telebistak, bai, konsumitzeko moldea aldatu da. Jendeak badu alde batetik aukera ikusteko nahi duen guzia, munduko kaka guztiarekin hor ere, eta telebista gainera, jendeak maite du egaitea gazteak ez dugu telebista egiten, ze egiteko telebistan funtsean, eta kanaduden lan egiten dut, beraz, ez da piskat autokritika izan daiteke ere, baina ze eskainia da ere jendeari telebistan, eta gero trasladatu dira zen esaz telebistan izaiten aziren kaka youtubera, eta alderantziz ere internetek ustez piskat goiti botatzen ditu gauza batzuk telebistaruntz, eta bakotsak entzatzen da kopiatzen bestearen kodeak, baina sekulan edo gutitan kalitatearen xedearekin. Irratirik badago ingurunten? Irratiak badira, bai, nabarmendu behar direnak Euskal Irratien sarea, gure irratia, Antxeta irratia, Mikuseko irratia, Iruleiko irratia eta Siberoko botza, elkarte federazio bat da, federakuntza bat. Horiek argiki balujaldez berdinetan, garrantzi handiko elementu bat da, eta gero nik ere nabarmenduko dut radiokultura irratia, interneteko irratia, hori bili bain izlanean eta gustora. Interneteko irrati bat, beraz formatu ezberdinarekin, piskat elgarrizketa luzeagoak, sakonduagoak edo denbora lagun konparatuz Euskal irratiei edo beste FM banda duten irratiei. Sare sozialek eragin handia dute gazteengan? Momentuan ez dugu ikusi eragin horiek, ez? Baina bai zaunde heldu diren generazioak generazioetan arras presenta dauztela. Zein eta beren arteko erlazioak, zein eta bertzekiko erlazioak mantentzeko. Herrikoen artean erlazioak egiteko erabiltzen dituzue sare sozialak? Ez dugu beharroi egierran, azkenean laukatu gara, ez? Eta bat bertzea harpatzea, nitzetan igual errexago harpatzea da kaletan, ez eta mezu bat igorriz ez din sale sozial bitartez. Eta herritik kanpo dauden jendeakin komunikatzeko eta? Herritik kanpo bai, hori bai ibiltzen dugula maizago, azkenean hori erran bezala, ez da horren errexa aurpegi harpatzea, beraz orden bai ibiltzen direla. Mugikorrak kendu dio lekua zuzenean elkarrekin egoteari? Bai, dudik gabe. Bai zaundela azkenean orain igual, ostatura gaten zara, hemen berian ez, eta jendea ikusten duzu maizago mugikorrakin, igual lehen aiziren behire, ze etxe pollita, aldatu tuloriak, eta orain egierran zaude mugikorran. Baina zaundela jendekiko ez bertzen mundu batean bizitzen hasi dela. Eta musika edo filmak eta antzeko, nola erraten da? Antzeko produktuak ez, edo ez dakit? Bueno. Antzeko gauzak. Bai. Musika, filmak eta antzeko... Joder! Erabarru zerbait miratzen da zait. Materialak, ez dakit. Bai. Musika, filmak, non ikusten dituzte mugikorrean edo bertze plataforman eta... Joder, espetu barkatu. Ki horror, ez dakit den pasatzen. Kaina falta. Hori zaren da. Musika, filmak,
mugikorrez ikusten dituzue? Bai, gaur egun erabiltzen dugun mugikorrak badute kalitatea unitz, ez? Azkenean lehenagoko telebista unitz baino gehiago isobiagoak dire. Eta bai maiz ibiltzen dugu. Baina alere batire geldialde batzuk, ez? Bastan mailan non saietzen dira igual gauza hauek sustatzen eta bertze estilotan edo plataformetan ikustea. Eta youtuberrak zer arrakasta dute herrian? Bueno, erran bezala gazteetan, bai badela influentzia bat, ez? Zaunde, beren bizitan egunerakotasunean presente dauztela, nire generazioko pertsonetan ez nuke horren bertze errango. Eta badago herrian bertan pertsona ezagunik? Youtuber edo pareko pertsonik ez dago, momentuz. Ze etorkizun ikusten diozu sare sozialen erabilpenari? Nola baitere azkenean gure tarteko harremanak aldatuko duela, ez dakit oneratzen txarrera, segun eta norberak nola mugatzen duen haien erabilpena, baino zakit. Bai oztuko dela, erlazio igual helduagokoekin edo adineko pertsonekin, baino zakit ikusiko beharko da. Ezagutzen duzu Irurita herria? Irurita, ezagutzen dudala izenez eta badakit nun den. Aldi bat edo bi, herri hontan, baina gehiago ezagutzen dut garian ez zelaik biderik hor saiesteko Elizondo eta herri horiek. Hortik bai pasturik Elizondotik Iruñara joaiteko, maiz. Badakit kokatzen herri hori, baina barkatu Iruretako biztanle guztia ez dute ganen ezagutzen dudala ere. Bueno, orduan beraz ez duzu hango inor ezagutzen, ez? Egia egan ez. Uste duzu Pirineoak fisikoki muga dela oztopo bezala igual hegoaldera gehiago joateko edo? Bai, Pirineoak ez molde fisiko gisa, baina gero hakiki muga ezin daukatu hor dela, gero gertatzen, dependena hor gertatzen zaigu ardura joitea hegoaldera, beste batzu baino zinez gehiago, baina funtsan egestrasunez edo ohituraz edo gelditzen zira zure ere mohtan, beraz muga horrek badu argiki inpaktu bat gu ez gira hainbeste abian eta nire ez da hainbeste heldu ere, beraz existitzen da. Desberdin bizi zaretela uste duzu hegoalde eta iparraldeko gazteak? Hori ez dut uste, egia egan, izaiten alda, topiko hori, jaitea guk bazkaltzen dugu eguerditan eta egualdean bazkaltzen da txaldeko hiruetan. Baina gero ez, zen ustez hemengo gazte bat, egualdeko gazte bat eta urgunago joaiteko ere Pariseko gazte bat edo New Yorkeko gazte bat baitugu bizi moduak gehien bat, egan nahi baitu hor ere lanak eta esplotazioak banaturik. Kulturalki desberdinak zaretela uste duzu? Ez da ere, kulturalki ez dut uste ezberdinak girela. Uste dut, izaiten aldira gauza minimo batzuek ezberdintzen dituzte gure biziak jantzia aukaiten dutenak, hizkuntzarena, hemen frantsesa badagiago, euskara pixkat gutiago, baina hala ere gure bizia egituratzen dituzten elementuak berdinak ditugu, beraz. Janengo nuke ere kulturalki zinez berdinak girela, gero depende nola ikusten ditugun gure sisteman edo gure eremuen, nola eraikiak diren gure eremuak batzuk hanen dute Euskaldun izaiteak manatzen du pixkat kulturalki nola biziko nahi zen, nik jango nuke gehiago hala ere uspegi marxistago batetik gehiago kulturalki langile izaiteak batzen nahituena eta egiten duela badula ber bizi modua eta kulturalki ber bizi modua dugula. Izan hegoaldeko gazte bat, izan hemengo bat, izan edo nun munduan den gazte bati konparatuz, gugesak ez gero. Zer galdetuko zenioke iruritar batei
Irurita hobeki ezagutzeko edo? Irurita hobeki ezagutzeko, alkoholiko baten galdera bat egingo nuke, zein den ostatu berena edo behar nun ibili behar naiz Iruritan ikusteko Irurita egiaren harima. Ezagutzen duzu itsaso herria? Bai, ezagutzen dut. Bi herrien artean anaitasun harremanik edo badago? Ofizialki ez, baina errango nuke hemengo herritar guztiek herria ezagutzen dutela. Eta ze irudi duzu itsasotaz? Zakit, herri arras pintorikoa ez, errango nuke dela, pollita giro herrikoia duena, baina bai, herri hau baino txikiago dela, ez dakit egiazki alakoa den edo ez, baina pollita. Eta baduzue harremanik bertako elkarte, gazte edo pertsonen batekin? Nik pertsonalki ez, seguro izanen dela pertsonik harremanak duenak, zaunek zein familia. Eta Pirinioen mugak eragin handia du? Muga fisikoa baino gehiago, muga soziala administrazio arloan badela errango nuke. Azkenean denak gu zentratzen gara Iruña alderat edo Donostia alderat eta Frantzia aldeko aldea Baionarat. Eta diferente bizi zarete bai herri bateko bai bertzeko gazteak? Nik uste ez edo pentsatu nahiko nuke ez dagoela aldeik. Eta kulturalki? Kulturalki, bai ege azkenean kultura bat partekatzen dugula eta norberek badu bere inguruan duenan influentzia. Baina azkenean desberdintasunak izanen dira, baina nik uste gutxienekoak, arrez txikiek. Ze gustatuko zitzaizun galdetzea itsasoko gazte bateri? Irurita ezagutzen duzu. Itsasu herria hobeki ezagutzeko eta maitatzeko, ze jakin beharko litzateke? Galdera konplikatua da, itsasu hobekio ezagutzeko, funtsean aski da itsasura ditia eta errespetuz hartzea. Herri hori izan Iruritako norbaitentzat, baina mundu guztiko edonorrentzat, edonor ongi etorria da. Ulermen gaitasun bat, bestearik, ez dakit erantzun filosofiko egiten baina Bertze aldetik heldu den gazte bateri, ze plan antolatuko zenioke egun baterako edo asteburu baterako? Asteburu baterako, gauza berezi bat antolatu beharko genuke ez. Ze plan antolatu? Egia ezan, depende eroni egia ezan, txirolarian nintzen garai batez, beraz behar garaian ezanen nuen mendira joaitea dola, baina erresago ginen dut auto hartu eta joan bazkaltzera berdin olako ostatu mendian diren ostatuetan, eta batzuetan, orda batzuetara. Eta hortik jautsi, nahi badu behar bainatu, errekan, jautsi, tragoak hartu eta goazen kontzertu batzuen ustera. Bueno, eta azkenik ezagit abestin bat, bertson bat, poeman bat, zerbait eta bertzerik gabe agur beron bat luzatu nahi diezun Iruritarrei? Odei Barrosok, Ziakus eta El Krudok atera zuten, barra artean Pablo Azeli sustenguz ateratako, ekidak ateratako rap zati bat zinez bikaina zena, beraz hori gomendatuko nuke kantu gisa, eta kasik poema ere deitzen altzaio, hain unsaidatzea den. Eta gero, agur bero bat, Iruritako biztanle guziei, kurutzatzen giain noizbait ongietorriak ziste itsasura eta espero ongietorriak izan girela Iruritara ere. Hemen ikusten alduzien bezala, itsasuko plaza da, herriko plaza, beraz mundu neuralgiko bat noiztenka, naiz baden sedea pixka dinamikoagoa izaitea, baina ikusten alden bezala hor ere pilotan ari dira maiz gazteak eta ezain gazteak ere, bi ostatu inguruan,
maitatu ala ez elementu historikoak erriuntan, Etxepar ostatua eta Bone ostatua. Eta gero, behintatu batzen dira ekitaldiak, beraz bestak, erriko bestak eta hemen gertatzen dira nagusiki eta gero ere uste dut Olentzero ere heldu delarik egira, heldu baita Olentzero itsasura ere, hemendik hasten da, hemen hiltzen dira urrak. Eta pundu garrantzitsu bat eta hainitz patsaiarekin, hortik heldu baita bidea ezpeletatik eta jende hainitz pasten da, erriko plaza, bai. Bere zaudea, karrika nagusia. Bai, hori da, hola ditzen zaio, karrika nagusia eta ustatu batzuk eta Mexiko plaza da, pixka eta betan azalezina da zer den. Mexiko plaza da, beraz ara da eta ez da besteik. Berez itxasu arras edatu edago, ez? Auzo ezberdinetan edo? Bai, biziki edatua da, ez da dira hemen pixkat etxen konzentrazioa bada, Mexiko etxaren inguruan ere, nahiz gero beste auzo batzuk badiren, gero bada mendiruntz ere doan, muga arte doan itxasu, beraz biziki edatua da eta erri biziki zabala. Eta orain non gaude, zer da etxe hau? Hurbil gira plazatik, hemen dugulako Sanoki gela. Da gela bat, pixkat erabilpen hainitzak ukaiten aldituenak, hainiz gauzak antolatuak dira, edo aski erabilia da, gero hainiz gauzak antolatuak diren erriarentzat ez beti baitez bada, baina adibide batzuen emaiteko, erriko bestetan eta presoen bazkaria hemen antolatzen dugu, presoen aldeko bazkaria. Gero bestalde antzerkiak izaiten aldira, noiztenka, uste dut erriko etxak ere erabiltzen dituela, noiztenka izan seminario edo horako bilkura batzuentzat. Ez du eganen, hain garrantzia handiko gera bat dela, baina potentziala baluke, beraz, piskat maizari girelarik, ze eskaz da egian, bada horako infrastruktura bat erabilgarria dena, eta ez da hitzu bera, erabiltzen alda, hor da, elementu ez da berbain zentrala, hain garrantzitsua jendearen baitan, baina hor da eta musa ekipatua da, eta erabilgarria da hori. Berez, udaletxearena edo? Udaletxearena da, bai, udaletxearena da, eta elkartei idekia, eta uste dut ere funtsan kanpotik ere pertsona batzuek erabiltzen aldute, gero aktualitatean izan zen adibide bat ez baita biziki polita erriko etxarentzat, eskuin muturreko hautagai baten alderdi lokalari prestatua izan zaion, eta izan zen mobilizazio polita hemen intzinean, jogatua izan zen ateak askindarsuak direla funtsan, adibide baten emaiteko, baina justu izan zen istriputiki bat erriko etxearen gandik eta bai funtsan. Elkarteak erabiltzen dute hori edoze gauzarentzat, merkatu batzuk ere antolatuak dira egu berri garaian edo hainitz erabilpen ukaiten alditu. Hemendik hurbil, plazatik hurbil, kindegitik hurbil, zona Sanoki. Irurita hobekio izautzeko eta maitatzeko, zer jakin beharko genuke? Azkenean, historikoki herri arras garrantzitsua izan dela. Herriko plazak batuen, etxeak batuen animaliko historioak, familia potenteak izan direla. Kulturalki aintzinako gauz honiz mantentzen saiatzen garela, adibidez, dorrea, jauregiak, isulabeak, eta arrasongi jaten dela. Eta bertze herri batetik heldu den gazte bateri, ze plan eginen zenioke egun baterako? Egun baterako, egun normal batean, gomendatuko nioke mendire joatea, bat diren bide sendekin, arrasgarbi eta markatuak dauztela. Eta gero Ilunabarrean plazara hurbiltzea, azkenean plaza inguruan sortatzen den bizia ezagutzeko. Eta asteburuko plana balitz? Eta asteburuko plana balitz, Arkupe gozotegian desayunatzea, errotaldean pase bat ematea, olarin bazkaltzea, laxoa partida bat ikustea, eta Kitzea zentro zibikoan afaltzen eta trago batzuk hartzen.
Bueno, hau Iruritako herriko plaza da, eta ikusten duzuen bezala etxe handi eta zinguratuta dago, eta etxe hauek etxe indianoak direla errango ginuke, ez? Ameriketara joandako pertsonek ekarritako diruekin egin ziren etxe handiak. Eta bertzaldean ikusten aldugun bezala izango zen Markesan etxea, dorretxea, nontan erakusketak maiz egiten aldira, ikusten altuzue, etxea bera museo bat da, eta bertan ere lo egiteko aukera dago. Etxe honetan mermeladak erosteko aukera badago, mermeladak hemengo Andreak egiten du, mermelada xirular deitzen da, eta zapore guztietako mermeladak aurkituko dituzue. Gaztaina, tipula, piperrak. Eta hau Iruritako herriko eliza da. 1708 urtean gutxi gora bera egina. Eta gehien bat nabarmentzen da sarrera hontako bistagatik eta bere barruko aldean badelakoz barroko-rokokoko estiloko retablo arraspollita bat eta Olivieran Ama Birjina. Txikitan ikasi ginen bezala, Irurita, zein herri polita, gau polita, guabertxo ez jantzita. Tortzaizte Iruritako herriret, azkenean gauz kultural eta historiko honitz ikusiko baituze. Bakosok, Ziakus eta Elkrudok atera zuten barra artean Pablo Azeldi sustenguz ateratako, ekidak ateratako rap zati bat zinez bikaina zena, beraz hori gomendatuko kantu gisa, eta poema ere deitzen altzaio, hain untxaitatzea den. Eta gero, agujero bat, Iruritako biztanle guziei, eak gutzatzen giain noizbait, ongi etorriak ziste itxasura, eta espero ongi etorriak izan girela Iruritara ere.